txineran eta txinatar literaturan eta kasu konkretoetan idazle honetan ere, orduan eta ni gehiago aritzen ez esklusiboki aritzen ez euskerarako itzulpenetan, baina beste hizkuntza batzetatik eta txineraz ez dakit. Orduan logikoa pentsatzea nola egin dugun lana, Maialenek txineratik euskeratu eta nik euskerako bertsio hori berrikusi, zuzendu, osatu edo zer beste itzulpenetan? Eta hori da, baina esan beharra dago horrela aritu gehala lau ipuinen kasuan, baina beste lau ipuinen kasuan alderantziz egin dugula. Eta, alderantziz zer esan edo horrek, ni hasi naizela itzultzen, eta noski zubi testu bat erabilita edo beste itzulpen bat erabilita. Eta kasu horretan izan da frantseseko bertsioa, bi itzultzaile daude kasu horretan, ipuin bat itzultzaile batek itzulia delako eta beste 3 ipuin beste itzultzaile batek. Eta frantseseko bertsio hori hartu eta ni hasten nintzen lehenengo zirriborroa egiten euskarara. Zeratik hartu dugun frantseseko bertsioa, iruditzen zaigulako, ezagutzen dituen hizkuntzen artean behintzat edo, zuzena txineratik egindako eta gainera oso hurbilekoa. Oso hurbiletik jarraitzen diola jatorrizko testuari eta gure helburua nola zen, txineratik itzultzea, hartu dugu frantsesekoa. Ingleseko bertsioa berriz, deixente libreagoa da, eta orduan ez zegoen interesatzen, noski kontsultatzeko erabili dugula, baina oso batzutan egokitzapen eta moldaketa nahiko libreak egiten zituen, eta orduan beti frantseseko bertsioa nahiago izan dugu. Eta, hala ere, frantsesekoak ere, noski bat zeuzkan pasarte batzuk ez ezkiguna gustatzen, edo beste modu batera itzuli ditugunak, baina hori egin dugu lau ipuinen kasuan hori frantsesetik itzuli. Eta, bestela, esan da, bete gaztelaniazko itzulpena zergatik ez dugun erabili, inglesekoaren itzulpena delako, ez da zuzenean txinatik egindakoa, baizik eta inglesetik, inglesekoa itzulpen librea bada, gaztelaniazkoa horren itzulpena da, eta orduan ez dugu begiratu ere egin. Eta orduan hori, lau ipuinen kasuan nik egiten du frantsesetikako itzulpena, eta gero, itzulpena baino zirriborroa. Zirriborroa, 3 aukera jarriz esaldi bakoitzean, eguratzen zitezkean modu guztiak, eta gero Maialen bidaltzen nion hori, eta berak egiten zuen txinerazkoarekin konparatu, eta aukeratu nik proposatutako aukera horien artean, txineratik gertuen zegoena, edo gehien gustatzen zitzaiona, eta gero, elkarri berriro, eta berriz elkarri, eta berriz, eta azken dudak, eta uste tipui bakoitzaren 4-6 bertsio badauzkagula ordenagailuan gordeta, eta azken zalantzak, azken errebisioak, azkenak. Orduan joan etorri asko indute testuek lehenengo bertsio horretatik azkeneko.